Getsemani izena daraman poematik, nire baratza olerkiaren ahapaldi batzuk hautatu ditugu orain entzuteko. Errezitalariari bide eman aurretik, pare bat kontu argitu nahi dizuet. Hasteko zera esango dizuet. Getsemani, Jesu Kristok gurutzean iltzatu aurreko gauean, otoitz egiteko erabili zuen baratzaren izena da. Getsemani poeman bi maila bereiz daitezke. Batetik, Jesu Kristoren pasioa daukagu, eta bestetik, parez pare, Orixerena berarena. Lehenengo apalditik, aski garbi agertzen dira bi mailak. Nire baratzak erdian badu txoritokia. Ilunduz, han eseri naiz, egiten eskaria. Beraz, Orixek badu baratz bat otoitz egiteko aproposa. Zer sumatzen ilun hartan? Jaun nauspez eroria. Belaunez jartzen akio entzunairik adia. Bere baratzaren erdian, Jesu Kristo irudikatzen du auspez eroria. 15 silabako lau lerroz osatuak daude apaldiak, eta lauretan jartzen du errima. Hitzak, loa lago, Simon. Ezinen gokeen ernai nirekin ordu betean. Semeak, zaudete zain. Egin otoitz, zuek galtzeko asmoetan duk etxai. Gogoa zut egon arren, etzego gorputza gai. Orain bai, orain errezitalariaren txanda da. Gogoratu, Getsemanin hainbat gauza gertatu zirela. Besteak beste, apostoluak lokartu zitzaizkiola, eta denetan garrantzitsuena izan zena. Judasen traizioa. Entzun zazue arretaz, Orixek nola kontatzen duen han gertatua. Getsemani, nire baratza. Nire baratzak erdian badu txoritokia. Ilunduz, han eseri naiz, egiten eskaria. Zer sumatzen ilun hartan, jaun nauspez eroria. Belaunez jartzen akio entzunairik adia. Alboan, urtxorroari ematen diot giltza, isilduz, haren arnasa sumatuko balitza. Gaua baino isilago dago aitaren hitza, barnako orapilaturik ezin akio mintza. Lizardiko malkorrean gazten enbilen hartzain, ardi baten joalea oianean entzun nahi. Arnasa geldiarazirik bidean enguen erpari, txilinik entzutenez eta bihotz pilpil utxa bai. Hala hemen sumatu nahi jaunaren bihotz mina, nolabait erakutsi nahi neukan erruk izina, min izun, entzun nahi eta ezer entzun ezina, baina entzunik ez zote gehituko nire mina. Oiu bat, alba da bego aita neke astuna, alere bedi, nik ez eta zerorrek nahi duzuna. Ordu betez oiu bera lehenengoen oihartzuna. Azkenean itzali zait albotik nire jauna. Zutitu naiz, zer egingo, atxak olkoan estu. Negar aspertu bat nahi eta malkorik ezin lehertu. Ikasleen gana joana, hemen datek egertu. Harrika bat bide, nagon, jauna zaitez agertu. Hitzak, loa lago, Simon. Ezinen gokeen ernai nirekin ordu betean. Semeak, zaudete zain, egin otoitz, zuek galtzeko asmoetan duk etxai. Gogoa zut egon arren, etzego gorputza gai. Laster da berriro jauna, lehenengo tokian auspez. Isilaldien tartean, lehena berriz esanez. Aita, ezin badaiteke erabaki duzunez, egingo dut zuren aia behazun hau edanez. Orain bai, arnaz nekea, ez lan egitearena. Aharra usiz, izer diotza buruan dunarena. Biharamunez ikusiko odoli zer didena. Hilgabe gorputzak hau du haulerien azkena.